Ni bidari uragereka naz eta euskaltegiko idazkari lanetan ibiltzen naz. Lan interesgarriz da eta politxe. Apurbet nik euskaltegi arloan ibilitze, ikusten duzu jentil bilakaera ez da, hurbiltzen diren ikasleak euskara ikesteko eta batzutan ikusten duzu zerotik maila on batera arte lantzen dauen ikaslien kasuen, oso aberasgarriz da ikusti jentien evoluzio hori ez da. Nire eguneroko lana gehien bat izaten da jendaurreko arreta, bai telefono bidezkoa eta aurrez aurrekoa, zentralita lanak behitzen dugu. Gehien bat irakasle, didaktikari eta euskaltegiko idazkari arteko lotura. Profesionalez osatutako erakundie da, batzuk ibilbide luzea daramatenak eta beste batzuk gaztiagoak direnak eta sartu berri direnak eta lantalde politia egiten dugula.